Maitaldia barda hasi da nazioarteko dantzaren 34. festivala irailaren 16 arte 10 ekitaldi proposatuko dituzte eta ez Miarritzen bakarrik. Dantzan aritzeko oinetako onak behar direla gehienetan Euskal Herrian ere gero eta zapatagin gutiago dugu, horien artean bat hemen Baionan Frank Leon sortzez aiertara, arekin solas eginen dugu berehala. Arratsaldeon Lapurdiko hiriburutik horiek oro eta gehiago berehala gaurko emankizunean, ongi etorri dendeneri, baina hasteko lehenik izen bat. Peio Dufo, Ezker Abertzaleko lehen diputatua Ipar Euskal Herrian, uztailaren 7an legebiltzarkidea hautatua izan zenetik, lanean ari da buru-belarri. Senditzen dut momentu historiko bat dela, argiki. Senditzen dut hainbat jende emozionatua, ni baita ere. Ustegabeko garaipena, 714 bozen aldearekin baizik ezpaizen gertatu, 100 eskas, emaitza tinkoa urteetan eskuina aixe nagusi izan den eremuan. Ezker Abertzaleko diputatu berria lanean hasi da Parisen, Asamblea Nazionalean. Eta ikusten da masina handi bat dela, hori kanpotik ez dena ageri, baina zenbat langile baden barne hortan eta hautetsi ere. Dena den oraingoz, aste-astapenuntan segurik, lehen ministrorik eta gobernurik ez da. Ezkerretik lehen ministro baten izendatzea beti helburua da. Ezkerra da lehen indarra gaur egun hemen parlamentuan. Mais surtout au-delà de ça, Bainan gehiengorik gabe egoera berria sakon aztertu dute duela guti Baionan, Peio Dufok dio Emmanuel Macron presidenteak presa zuela hauteskundeak deitzeko, aintzinatzeko, eta geroztik ez, poliki dabilela jarduneko gobernuak aurrekontua luza dezan edo, Lapurtarrak molde berria aldarrikatzen du. Ez da bakarrik ezkerretik eskuinera, baizik eta badira beste ikuspuntu batzuk, zatitzen edo batzen aldituen politikariak eta lujaldeak, eta horrekin egin beharko da, akigu ezkerretik eskuinera begirako alderdien zatiketak bere muga erakutsia du, eta ez da gehiengorik aterako hortik, edo honek ez. Eta diputatu berriak adibide konkretuak ematen ditu mainoinean. Prozesu batzuen bitartez, Iñaki Etxanizek eraman duen bezala, Anaik Lemerrekin, Airbnb bezalako etxebizitza edo apartimendu alokailuaren erreforma bat, Anaik Lemer makronista da, baina lujaldeari lotua da, eta ezautzen du zer dien bere lujaldeko arazoak. Eta Iñakirekin lotu ziren biak, eta hori bururaino joanen da, ondoko hilabeteetan dudarik gabe zenta, elgarrekin eraman dute, eta nire ikuspundua eta nire helburua hori izanen da. CGT sindikatuko kidea ezaguna da elkarte munduan, ikastolak, teleton eta errukbiaren zuzeneko emanaldietan Euskal Irratiak sarean, Lapurdiko kostaldeko diputatua hautatua izan denez, Ziburu Herriko etxean erregintza zuen kargua eta bere musika taldea utzi behar izan ditu, etapa berria orain diputatu gazte unentzat. Nire gogo hau da, eraikitzeko prest, edo zeinekin, baina gure hautez barrutiko jendartea defenditzeko eta egoera hobetzeko. Eta txipitapa badoa Pariserat, Euskal Herritarren eta Euskal Zalean boza entzunaraztera, 40 eta 60 hamarkadetan Jean Etxeberrien txart eta Michel Abegerrik egin zuten bezala. Frank Leon aiertarra badira 30 urte zapatagina dela Baionako San Izpiritu auzoan. Larruaren usaina txikitatik ezagutu du Frankek, bere ama Jostun gisa larruzko moltsak egiten baitzituen. 15 urte zituela hierrako zapatekin batekin hasi zen ofizioa deskubritzen. Sekatzen zin noit, gazte bat, ofizioan ikasteko et tout ça, voilà. Bez, bost urte eoniz ekasten, bost urte, voilà, 2 urtez pasatu tuta le CAP de cordonnier réparateur, c'est-à-dire berritzia zapetak, eta 3 urtez apre ikasieut zapeten itian menan eskuz, lehen bezala. Azparnen denda bat ireki ondotik erabaki zuen Baionara salto egin eta bertan instalatzea. Geroztik 30 urte pasa dira, eta zapatagin kopurua Lapurdiko hiriburuan nabarmen murriztu da.
Dila 10 urte hamost ginen, voilà, hamost ginen. Leheno Baionan izan dira berroi à peu près zapetain, voilà. Eta oai behoitan arte buruan, hirugea Baionan. Arrazoiak galdegitean, garraio publikoen zerbitzuen garapena aipatu du Zapataginak. Hoita 10 urtez aniz gauza pasotu dira. Alors, zozokeria da berba, me zapetainan nani hartzeko jendek iatu behaute zapetak. Bon, eta iatzeko korritu behaute. Bizi gantxa, le trambus. Bainan, jendeak, ez dute, quand ils prennent le trambus, ez dia gehiago korritzen. Eta guetako biziki hona zen, par exemple, à Saint-Esprit, noit lanian beste eskualian, buruan erdiko, voilà, hirian, oai, ez da korritzen, donc bizikleta badu, donc ez du iatzen, donc letako ez da untxa. Modak ere ez die mesede egin Zapataginei. Joantzen ziste, joiten gia esposetat eta untxa bestituak, ropa politak, baina zangoetan zertu de sneakers, bon, eta de sneakers ez dia beti zapetainan etxean diten. Modaz gain, zapaten materiala ere asko aldatu dela nabarmendu du. Leheno, ez dakit, berbai dilai hoita marurte, maitzen zinin xoxa, zapetan erosteko. Bon, kasik xeoruk zinin eta azkarrak zila, berriz solak inber itenal, voilà. Emaiten zu xoxa, 20, 30, 40 euros. Beti patxantzen zia, eta bo, c'est pas cher, c'est bien. Mais la plupart du temps, zia untxa barnean, eta bilatez burian, zeite usu, botatzen tuzu. Erretreta hartzea beki bistan zuen jada, baina azken erreforma dela eta nahi baino beranduago iritsiko zaio momentua. Argi duena da lekukoa pasatzean denbora beharko duela. Hasian nintzen, banin mutiko bat, eta baga bat, ki voulait un peu la reconversion. Alors, zena izanik ene, eiten marimado zeit, diten da presuna bi urtez leheno, ikusten du untxa denez, maiti dinez, parce que hemen orenak badia, iandetan behar da beti zeitin une commande, lan batetan menarioa, enfin bon, ez da erretxe, c'est une autre époque, voilà, sur le truc, bon, baina berri badia biziki untxa, eta bon, voilà. Argi dena da lekukoa pasatzeko momentua ailegatzean, zenba ezina izango dela Frank Leonek transmititzeko izango duena. Hasi da maitaldia, dantzaren nazioarteko festivalaren 34. edizioa, Miarritzen, baina baita ere Bardozen, Maulen, Donibane Garazin, edo hemen bezala Barda, Donibane Loizunen, Tanka areto berrian. Elkarlana, maitaldia festivala eta Ravel Musika Akademiaren artean, helburua zubiak eraikitzea musika eta dantzaren artean. Taulen gainean Elodi Zikar koreografoa eta Bertrand Chamaiu nazioarteko piano jolea. John Cage musikariari omenaldia egina izan diote. Gaur haratzeko 8:00 Chanton sous la pluie filma erakutsiko dute Le Royal Cineman Miarritzen, biarratxean Gardumidi aretoan Berneko baleta eta ondoko egunetan Sherwin, Avignon, Marseilla, Metz eta Monte Carloko baletak ere bai. Irailaren 16 arte dantzaren inguruan erakusketa bat, filmak eta gogoetak dantzarien osasunaz. Betiko jigabar ere bigande segidan, denetik maitaldiaren inguruan. Jaun Andreak egon bizkor eta nahi duzuen arte.